eta politika. Bakarrik da hizkuntza mantentzea, ez dira interesea. Ez eta politika. Bakarrik da hizkuntza mantentzea. Bagera, pasigero pentsatzen, nola joaten da gure euskera maitia. Ikusi behar dugu, euskarari gabe ez gera la euskalduna. Ez dira interesean, ez eta politika. Bakarrik da izkuntza mantentzea. Ez dira interesean, ez eta politika.